Txillardegik gauza handiak egin zituen, adibidez Euskara Batuaren sorreraen funtsezkoa izan zen, literatur berria, batipat novelagintza ekarri zuen Euskal Herrira, baina baita ere egin zuen tokian tokiko ikerketa bat baino gehiago. Aurreko urtean egin genuen Antigua 1909 izeneko liburuaren inguruan ibilbide bat, berak proposatutako toponimiak eta ez dauden etxeak eta baserrien referentzia hartuaz, buelta oso bat eman genuen Antiguatik, eta aurten berriz hartu genuen bere liburua, azkenetariko bat, Santa Clara Uharte ezezagun hori izenekoa, eta orduan egin genuen hemendikan itzulia, joan ginen Ondarretatik Santa Clara aldera, eta hor ikusi genuen Txillardegik irlari buruz esaten zuena, eta batipat alderatzeko orain egiten ari diren irlaren inguruko proiektuekin. Kontutan izana, proiektu horiek oso bortitzak, oso megalomanoak, eta batipat turismoari begira direnak, ez? Eta Txillardegik egin zuen hurbilketa berriz, bazan hiritar batena eta ikusita bai historian eta bai egunean ere nola ingurukook gozatzerik izan dugun irlaz, ez? Txillardegien jakinduria izugarria zen, gauden toki hau, hori zen Txillardegi etxea zana, hemen gero bota zuten eta monjek egin zuten bere konbentua, esklabaz izenekoa, eta orduan libre geratu zen Txillardegi etxea zenaren barruti hau, alegia baratza eta jardina zana, nolabait esan da. Orduan udaletxeari eskatu zitzaion bere garaian plaza honi Txillardegi izena ematea, baina Txillardegi izena ez ematearren, naiz eta toponimo hau izan, nola Jose Luis Álvarez Enparanza hor zegoen, Txillardegi izen hori erabiltzen zuena, erabaki zuten Gaskuña plaza jartzea. Eta bueno, hemengo jendeak deitzen dio edo Txillardegi plaza edo esklabak, eta Gaskuña deitzekotan udaletxeak ere ez du garbi, ez da ortografia nola izan behar duen. Batzuek Gaskuña idazten dute, beste Gaskoña. Asuntoa da, hemen ere islatu egiten dela espazioan guk esaten genuena. Alegia, espazio linguistikoan behar da gure herri erreferentziak euki. Izan daiteke toponimia edo izan daiteke guretzat, gure historian funtsezkoak izan diren personak edo ekintzak edo ekitaldien erreferentziak. Hemen, historia hori ezabatzearren, Gaskuñan plaza gauden eta ez Txillardegi plazan. Guk, hala ere, egin genuen, hor nire atzean dagoen mural hori, gogoratzeko etxea hemen zegoela, hemen jaio zen Jose Luis Álvarez Enparanza Txillardegik, eta horri zor diogula ez bakarrekan Euskara Batua, ez bakarrekan novelagintza, zor diogula etaren sorrera eta gauza funtsezko bat, alegia, euskararen politizazioa eta horrekin batera herri honi arrasto berri batean jarri ahal izatea. Beraz, zor diogu iraultza egiteko daukagulako, baina berak, bere belaunaldi osoarekin ikuspegi iraultzaile bat izan zulako. Hor, atzean dagoen esaldian dioten bezala, euskara da euskaldunon aberria, eta ez arrazaz konsideratu daitekeen ezer. Beraz, irauli egin zuen ikuspegi abertzalea, eta bideak jarri zituen iraultza hori egin ahal izateko. Martxoan egingo dugu beste ekitaldi bat, nun egingo dugun Elsa Selen irakurketa, novelaren irakurketa dramatizatua. Elsa Selen izan da gure euskal literaturan lehenengo emakume haragi ezurrezko protagonista izan dana, ez? Gainera emakume bat, pentsazazue, duela 50 urte idatzitakoa zala, beraz 78-79 argitaratuta. Emakume horrek dibortzio egiten du, bere buruaz beste egiten du, bitarten edan egiten du, drogak probatzen ditu, Vietnamgo gerraren kontra egiten ditu ekintzak. Orduan,
orduko intelektualak, alegia Horixe eta beste mota horietako apaizak denak, kontra jarri ziren erabat eta esan zuten hori izugarria zala. Txiardik asko sufritu zuen horregatikan, egon zen urteetan fikzioa eta novela idatzi gabe, baina hortan ere iraultzaile izan zen eta jendeak hala ere ez du behar bezala ezagutzen novela hori. Orduan, Hendaian egingo dugu irakurketa dramatizatua martxoaren 6an Mediatekan.